Ekimen hauen bidez, herritar guztiei kulturaz gozatzeko aukera eskaini nahi diogu. Eta horretan, musike barrikoiko ikuskizunetara joan ezin den pertsonak, joan ezin diren jendeak, ingurune hurbil eta irisgarri batean kalitatezko ikuskizunez doan gozatzeko aukera izango du. Gainera, programa horiei esker, arte eszeniko zein musika eszenako euskal eta bertoko artista, konpainia eta taldeen lana sustatu egingo dira. Getxo beti da leku ederra etortzeko, asteburua pasatzera, astean zehar ere kulturaz gozatzera, baina orain hain zuzen ere kaleak nabarmen kultur ospakizun bihurtuko dira. Maiatz, ekain eta uztaileko asteburu guztietan kultura herriko bazter guztietan topatu ahal izango da. Bi hitzetan laburtzeko kalitatea eta aniztasuna hoien adierazle. Eta etorri direnei eta hemen bizi garenoi arratsaldetan larun batetan areetara joateko motibo gehigarri bat badugu, igande goizetan San Nikolas plazara hurbildu eta musike barriren kristalesko kioskoan musikaren aniztasun ederrenaz gozatzeko aukera.